Erabili eta botatzean oinarritutako kontsumo eredu baten atzean, hondakinen metaketak eta baliabide naturala gortuak ezkutatzen dira. Zu ez bazara konplizea, zure gauza konpontzen badituzu beren bizitza baliagarria lusatzeko, arrazoiz betetako errebelde bat zara, konponder bat zara. Konpondu, distiratzen jarraitzeko. Konpondu, dastatzen jarraitzeko. Konpondu, gozatzen jarraitzeko. Konpondu, unkitzen jarraitzeko. Konpondu. Aurrera egiten jarraitzeko. Emaiozu buelta. Zuk erabakitzen duzu zer harreman izan nahi duzun naturarekin. Ia dena konpon daiteke. Egizu, errebelatu eta biziberritu. Egin zaitez konponder. Proiektu konpondu.